Gida hau dator arrazoi ezberdinengatik, baina batez ere gero eta arrisku nabarmenago baten aurrean gaudelako, eta arrisku honen aurrean patronalak naiz eta erantzun beharra legalki berea den, erantzute ez duelako, labek atera behar izan du gida bat, langileriak nolabaiteko gidoi bat izan dezan, arrisku beroa den arrisku horren aurrean neurriak hartzen joateko arrisku hori kontrolatua izan dadin. Araudiari kasu egiten badiogu, argi eta garbi, orain dela 25 urtetik honuntza, 27 urtetik honuntza zehatzago izateko, prebentzio legearen arabera, enpresariak neurketa espezifikoak egin behar ditu, ezagutzeko une oro, ze arrisku esposizio dagoen lanpostu bakoitzean, ezta? Teknika ezberdinak daude neurketa horiek egiteko, lan motaren arabera eta bar, baina errealitatea da ez dela betetzen. Enpresa oso gutxitan ikusi dugula neurketa espezifiko horiek eginda daudela, eta funtsean beroaren arriskua ez dela aintzat hartzen, eta noski horri lotuta ez dela neurri preventiboak ematen. Hortik dator gida honen beharra ere. Gidak planteatzen duen modu teknikoki erresa den moduan eta urrenkera jakin batean pausoak emanaz, langileari eskaintzen dio modu bat arrisku horren aurrean esposizioa asko jaisteko, ezta? Eta azken muturreko egoera batean gainea legearen atal bat erabili eta aktibitatea gelditze arte. Gidak proposatzen digu urrenkera jakin bateko pausoak ematea, segurtasun juridiko batez gero neurri alde bakarrak hartzeko. Beraz, gidari kaso egiten badiogu, pauso oso argiak dira. Lehenengo enpresari exigitzen diogu, legeak ere exigitzen diona, baina dokumentalki, hau da, neurketa higieniko espezifikoak egin behar ditula, arriskua ongi ezagutzeko eta neurri preventiboak proposatzeko. Eta hori egiten ez badu, ohikoa den moduan, bai osalani, bai noploiri eta bai lan ikuskaritzari trasladatuko genioke errealitate horri, eta behin pauso horiek emanda, hasiko ginekeia guk modu alde bakarrean neurri batzuk hartzen, eta temperatura eta hezetasun relatiboa gora doa zenean, hau da, sensazio termikoa gora doa heinean, hasiko gineke atsedenak hartzen. Beraz, modu sensazio termikoi gora doanean, gero eta maizago egingo genituzke atsedenaldiak, eta atsedenaldiak gero eta luzeagoak izango liake beti ere lokal klimatizatuetan. Gida honek daukan ausardia edo pauso berri horietako bat da, guk kokatzen dugula sensazio termiko jakin batean, une jakin batean, aktibitatea gelditzeko proposamen hori, eta gainea gida guztioaren logika jarraituz eta pausoak urrenkera horretan jarraitu ezkero, segurtasun juridikoarekin hartuko genuke neurri hori. Hau da, sensazio termiko jakin batean, gelditu ahal izango genuke aktibitatea, inungo isunik jasotzeko aukerari gabe. Denok dakigun bezala, Yolanda Díezen ministerioak lau haizedera zabaldu du nolabaiteko beroaren aurrean muga batzuk ipintzeko planteamendu legala. Guk hemendikan salatu behar dugu muga horiek oso muturreko egoeratan soilik aintzat hartzen direla eta gainea oso lanpostu zehatzetan, obran eta kanpoko lanetan, eta bakarrikan muturreko egoeraren aurrean proposatzen duela aktibitatea gelditzea. Beraz, gu ez gaude hemen heriotzak kudeatzeko, guk planteatzen duguna da prebentzio neurriak hartzea arriskuaren lehen ataletatik inundik inora langileriari esposizio horretara eramateko. Beraz, labek proposatzen duen gidak neurri ezberdinak hartzen ditu prebentzioa oinarritik hasita, eta inundik inoa ez dugu onartzen muturreko egoeratan soilik hartzea muturreko erantzunak. Era berean salatu behar dugu ere, bai Komisiones Obrerasek, bai UGTek, eraikuntzari begira ere, datorren balizko hitzarmen batean, olako neurriak proposatzen dituela, eta salatu behar dugu, ez diela prebentzioan oinarritutako neurriak, baizik eta ia heriotz arrisku ematen den unean soilik proposatzen dituela neurriak. Hori ez da onargarria, printzipio preventiboak hankaz gora ipintzen ditu,
eta guk apostu egiten dugu oinarritik, esan bezala, progresio jakin batean, neurriak hartzeko langileariaren bizia bermatzeko eta osasuna bermatzeko hasiera-hasieratik. Beroaren inguruko gida eskuragarri jarri dugu Laben webean, langileri guztiarentzako eskuragarri, edozeinek hartu dezake, eta erreferentzia bezala erabili bere enpresan, bere lantokian implementatzen hasteko. Esan bezala, lanpostu bakoitzari egokitu behar zaio eta norberak ikusiko du nola egokitzen joan implementatu ahal izateko. Bestalde, Laben barne mailan izugarrizko lanketa egiten ari gara, bai afiliazio eta delegatuei gidaren implementazioa nola burutu azaltzeko formakuntza sesio ezberdinetan, eta honek nolabait baliatuko du, errestuko du lantokietan gidau implementatzea eta orban bat bezala zabaltzea, gero eta lantoki gehiagotan implementatzen joango da heinean, patronalak barneratu egin beharko du eta horrela lortuko dugu benetan laneko segurtasuna eta lan osasuna bermatzea. Hori da gure helburua.